Euskaraldia. Alde batzuk amaitzen direnean, kontatzen dira. Beste batzuk kontatzen direnean, amaitzen dira. Gaur azten dugun 11 eguneko aldiak ez du amaierarik. Erabileren aroa ez da sekula amaitzen. Euskararen aldia egunez egun ekinez transmitetzen da etorkizunera. Eskerrik asko. Euskaraldia pasioa da, pasioa eta abentura, ahalegina eta poza, grina, kemena eta erronka. Urrundik gatoz eta asko egin dugu. Orain eta hemen gehiago egiteko prest gaude. Euskararen bizi berritzeak mugimendua behar du eta gu elkar mugitzera goaz. Asko gera. Herri batzordeetan antolatutako milaka eta milaka herritar eta voluntario konprometitu. Lanerako prest gogotsu. Hiztun komunitate trinko bat. Hitzez egiteko garaia da. Eta eragitea dugu helburu. Lehenengo pertsonatik eta pluralean. Elkar zainduz, batera bultzatuz, konplexurik gabe. Lotxagabe, tinko eta edeitxu. Komunitatea dugu ekur auzolana lanabes. Eta gure txikian, handia egingo dugu beste behin ere. Euskaran mundu oso bat kabitzen den bezala, euskaldunok ere munduan leku bat dugulako, bagera eta nor munduan. Beste enion ez da euskaraldia bezalako ariketa sozial masiborik egin. Inertziak irauli eta hitzak partekatuz, hizkuntzari auspoa emateko garaia da, ilusioa banatuz, erabileren jauzia ematekoa. Euskal Herrian euskaraz eroso bizitzeko dugu asmo. Hau ez da txapa simple bat. Txapa honek superbotereak ematen dizkigu. Adorea ematen digu, entzumena ernetzen digu eta aldamenekoa eta zu babesten zaituzte. Txapa hau, hizkuntza bezala, magikoa da. Ilusioa pizten du, aldartea poztu eta komunitatea puztu. Txapa da, hitza bezala, askotariko jendea konektatzeko giltza. Euskarak euskaraldia behar du. Euskaraldiak hiztunak eta hiztunok mintzakideak. Txapa soinean eta hitza espainetan, euskaradunon aldia gaur hasten da. Totelka edo arrapaladan, ahots handi edo mez, ozen zein susurlaka, goxatu belarriak eta estindumiak, hitzez ekiniez distantziak txikitu eta euskararen lurraldia handitzera goaz. Pausoz pauso, jarri gaitezen martxan, irmotasunez, mugi araziz geldirik daudenak. Hiztunak batuz, eman euskarari arnasa. Mintzakideak elkartuz, eman elkarri babesa. Batera eraginez, erabilera handituko dugu. Gehiagorekin, gehiagotan. Jantzi txapa, beraz, eta gora euskara, gora euskaldunok, eta gora euskaraldia.